Esan baina? Bale. Patxitxi non dago? Hortxe. Bueno, hau bizkarbi da, ez da? Bitxi gura bera. Bi. Eta esan gendun bizkarbire joateko dauzela 3 bide, ez da? Bale. Eskoiko bidea, esan gendun dala nongo bidea. Aner guti nahititen etxetik joan da, Sarrikolako bidea esan gendun, ez da? Hortik badau modu behi joateko, Sarrikolatik joaten da Txispamendire. Badak izo zelan gehituten da Larrabetzuko eskolako guraso elkartea? Ez. Txispamendi. Guraso elkartea. Horregaitik deizuten da. Da hemen, Sarrikolatik Txispamendire inde, gero joan lehi bizkargide. Beste bide bat, herriko bidea nondik zan? Aner. Penez. Zure etxetik, gora iban da, Elizaldetik, ez da? Elizaldetik. Goiko Elizalde esaten dutzugu, baina... Goiko Elizea. Goiko Elizea. Goiko Elizea dalako, Elizalde. Gotxo baina kartelan ikitzen du Goiko Elizea. Ba, guk Elizalde esaten dutzugu. Elizalde esaten dutzugu, ez da? Da Elizaldetik joaten da, beste auzo bat dau, handik joan da, bi dauz ez, bat da, Barrenetxe. Eta Barrenetxetik Erkinko, eta gero Erkinkotik gora Barrenetxe, eta handik igoten da Bizkarbide. Eta beste bidea nondik da? Mikele, zu non bizi zara? Gaztelu. Ba, Gaztelutik joaten dabe, bai? Gaztelutik, Gaztelumendi, Gaztelumenditik joan lehi, Baura izan Gaztelu. Bai, Sarandoara, eta Sarandoatik handik Astrokara, eta Astrokatik igon lehi Bizkarbide, bale? Akordatzen zari, ordu bete. Hortik non dau Patxitxi. Baina nik zer esan entzuen aurrekoan. Patxitxire joateko bidea, noz argituten dala? Gauean. Maiatzeko lehenengo ilargi betea dagoenean, ez da? Orduen joan behar dara, eta argituten deuelako ilargiek bide bat, eta hortik sartuten da Patxitxire. Eta Patxitxi jagoten nor egoten da? Ola itxero. Egoten da Otzosuri. Otzosuri egoten da. Otzosuri akordetan zari zer esan gendu, zer zala? Otzo ene bat, zabaien bestekoa. Eta hori egoten da, jagoten, Patxitxirako bidea, olentzen honetzera, inor sartu ez daiten. Akordetan zari, Eta nortzu bizi diet Patxitxi? Kokubel, Paskuala, Martin. Kukubel, Paskuala... Kukubiltxo! Bai. Paskuala, Martin ez dakien biziri. Martin... Kukubiltxo... Pasajaun, Tartalo, Olentzero, Mari Domingi... Basa jaunek ikusi dutzien eureri. Bai, eta eurek ez basa jaun? Eta... Anbotoko Mari, bai. Bai. Anbotoko Mari bizira Euskal Herriko mendi guztietan, eta lan... Esateko. Marik bihurtu zion Tartalori arriz. Hori aspaldi, asaraztu ziren baten. Gero ja lagunin ziren barriro, Okerkeri betin zeuen. Tartaro. Bai, Tartaro. Hori konteko zuet beste egun beten. Gero konteko zuet zelan egun beten, Anbotoko Mari, behitu, entzun, Anboto da, beste mendian, Bizkargi baino handiagoa, ez da, Kaka itxaguztien. Entzun, Anbotoko Mari, Anbototik, egaz doala Bizkargire, ikusi zeuen Larrabetzun, jente talde bat, multzo bat, herritar talde bat, ez da? Eta herritar talde horren artean egon zan gizon bat, hola, eskuek zabalik,
eta besteak entzuten berari. Eta gizonak esaten zeuen, San Juan bagilean, aro ederrean, gariek eta artoak gorde, sapoak eta zubeak, erre. Eta jendeak esaten zeuen, San Juan bagilean, aro ederrean, artoak eta gariak gorde, zubeak eta sapoak, erre. Eta entzun zebenean hori, Anbotoko Mari esan zeuen, zubeak eta sapoak, erre. Eta segaitik. Segaitik gure ditu ez erre. Tartelonga gaitu. Eta esan zeuen, hau kontu bimietzen patxitxiko nire lagunerik. Eta joan zan patxitxide, da otzosurik gana iban zan. Da otzosurik esan zuen, hombre, Anbotoko Mari aspaldiko, zer? Zer zabiz ba? Da triste gerri otzon. Segaitik deko zu bekokiaren ilun bat, da esan zuen, holan bare esan zuen, badakizu zer entzun duten, zer entzun duzu bat? Larrabetzuko herritarrek sapoak eta zubeak herri gure dituzela. Eta segaitik ba? Ze kalte egin dutzie sapoak eta zubeak personari ba? Zunak ba esan. Egintzako, esan zuen, honen abakizu zer dan? Batuko gara, patxitxin bizigaren guztiok, konte gotzuegu zer entzun dozun, eta ia zerrein geinken. Orduen horan borobil baten batu ziren danak, Ukubel, Ukubitxo, Paskuala, Matxin, Akermari, Olentzero, Napoleon, Tartalo, Basajaun, danak batu ziren. Anbotoko Marik esan ziren. Lagunok, geu, Larrabetzutik egaz natorrela, Larrabetzu ganetik, entzun dut ziren, Larrabetzu harrei esaten, zubeak eta sapoak herrin bede ditu ezela. Noz erreko ditu ez ba? Noz erreko ditu ez? Urteak egunik luzeena dekonian. Urteak egunik luzeena dekonian, hori guretzako ospakizun egune da. Hori guretzako egunik eta handiena da. Zorrazten gara ereiten eta landatuten. Zer ereiten eta landatuten da sasoi honetan zuen? Soloatan eta aitit eta maman eta etzekoan soloatan, zer landatu deurie? Banan. Nire aititak deko bazen ibet, goikore zantetik gora kaltzada eta hande kortu. Eta zer sartu deu, zer ere indeu, zer landatu deu goin? Nik ez dakit. Ni bai. Inok ez daki? Ni bai nire aititak. Ba, oin biperrak. Eta zer gira? Tomatea. Letxuge. Tomatea. Azalorea oinez, azalorea kontzabia, borro igual, baina. Asiak eta horretinez negukoak. Kontutetu zara, duatek laskaiola. Bakit. Eta ontxe da sasoia. Azenarioak, ontxe, igual, baina, ez da sasoia, ez? Baina horre, piperrak eta kalabazinek eta horre dara guztetan jatzu ez, ez? Lehentzua, nik etxamada. Neakoan antzoka dira Bai, sartu lehiz. Baina batez be, piperrak eta tomatek estatzu guztetan, ontxe landatzen direz. Da orduen esan zeurien, tartalok eta behi zelan. Guretzako egunik importantenia, zelan erreko ditu esagoak eta zubeak. Danak inizien bentzetan, da zer dugu ba. Aldatu azonin diotzugu, personari, pentsamentu, sapoak eta erretako eta zubeak erretako hori, idea hori ideia kendu indiotzu burutik. Da zer dugu ba. Lehenengo eta bat ezauen Basajaune, berazalako basoko animalien eta danan jagolia, ez da esan zeuen. Lehenengo eta bat, zubeak eta sapoak abise binbiuz, esan indiotzu. Kontu zibilteko, personak euren atzen joan du dizelako eta herri ingo dituzelako. Da hori zelan ningu ba. Danak pentsetan, da halako baten Anbotoko Marik esan du, bakiz herri ingo dugu. Larrabetzuko auzo guztietan, egingo dugu, zu txikiek egingo dugu, zuen, egingo dugu, zu txikiek. Badakizu ezetarako? Elaiek eta zapelatzak, goitik ibilten dizenak, horrek ikusi deien, zue
Eta etorri ditezan gugana, preguntetan zer pasetan da. Eta datozenean esan gotzu, abizetako zapoari eta zubeari, urteko egunik luzeenean, ostonduteko dana. Ostantzian personak harrapetan baditu ez, herringo dituzela. Baina hori nahi dela urte asko. Dala urte asko, bentzeizu. Orduen, animaliek berbazak eurien gure antzera euskeraz. Orduen bentzeizu zer edo. Da orduen, egin zitu esan zuen, Txispamendi, Sarrikolan, Elizalden, Gaztelumendi, eta alango baten, joan ziren batxitxire helaiek eta zapelatzen, eta esan ziren. Zer pasetan da? Zer pasetan da? Urteak egunik luzenea dekonian, personak deki asmoa, larrebetzuarrak deki asmoa, zapoa eta zubeak erretako. Eta zuekoi, galdea zari eta abizue pasaietze zuetana. Urten zinen dana, egaz, zapelatzak eta helaiek, joan ziren zubeak eta zapoak eta esan ziren. Kontuz, bariko honetan, urteak egunik luzena dekonian, personak asmoa dekie zuek arrako eta erretako. Eta orduen zubiek joan ziren da zubian hizkuntzan, bata besteri hasi ziren kontetan. Eta zapoak zelan iten dugu. Ez tozu esentzun geuetan zapoak, geuetan bata bestiari abizei jotzien, eta orduen danak, larrautuko zapo eta zube guztiek jakin zeudien, urteko egunik luzenean, ezin zirela urten. Asko, zazoi batek, ezin zirela urten. Eta bueno, lasaitu ziren apure danari horren barri mondotzinean, bai ondino, egon zan, Anbotoko Marian, atxitxin, ari bete nola, entzako dela. Bai, hau ez da nahikoa, hau ez da nahikoa. Guk lortu behar dugune da, larrebetzuarek personak, egun horretan beste zeuzer erretako asmoa dukitia, eta ez animali. Harriro batu zein dana borobilean, eta zizien tartentzetan dana gure biderekten, aldirik alde eta arango baten, kukubiltxok ezauen, nik badaki. Kukubiltxo txikiena, zanakortan zare, belarretik barrore sartzean da. Arango! Badaki! Eta horren kukubiltxok esan ziren. Nik badakit zer esan gotzu dugu. Zer, esan gotzu dugu. Animaliek errebarik, mine eta azerrea eta egonezine eta geixoa eraiten dutzien geuzek sentimentuak eta pentsamentuak erretako. Bitu zelango ideia honak bizoen kukubiltxo. Eta danak onartu zeurien, hau batez, eta esan ziren, eta zelan esan gotzu baiet. Eta kukubiltxok ezagoen. Nik badakit, eta zelan. Anbotoko Marik eroaten banau, sartuko las larrautzuko basarretako tximinitan duzuloti bera, eta larrautzuarrak ero dauzenean belaretik sartuko naz, desakortzien. Urteko egunik luzenean, zapoak eta zubeak errebarik, erreko zuez, nine eta zerrea eta gaixotasune eta egonezine sortzen dutzu esan sentimentuak eta pentsamentuak. Eta hor gure, urteko geurik luziena etorri zanean, egunik luziena etorri zanean, han batu ziren larrebetzuar guztiek, bakotxa bere osoan, batzuk Gaztelumendin, beste batzuk Elizalden, beste batzuk Txispamendi, Sarrikolan, beste batzuk Bersoan, beste batzuk Zubitalden, beste batzuk Marutietan, Belarrenan, eta danak batu ziren hausokide guztiek, eta bota zitu esan, zutera, mine, azerrea, gaixotasune, sortu tegiotzi esan, pentsamentu eta sentimentu guztiek. Eta hori gine gero, ez da gizu esanango kosa sentidu zeurien danak. Da hasi danak, zuen inguruen jantzan, da horregatik, San Juan bezperan, larrautzu behingo dugu barikoen, egiten da jantzan, eta jende egiten deu kanteu, eta egiten deu jantzan. Bai, entzun, zu, zer botako zu? Zutera. Zurtera zer botako zu? Nire hitz txarra. Zeintzut diz hitz txarra? Ostia. Bueno, behitu luarrak zer botako dugu zutera? Nik ez
Sobra deko zuzen geuze botako dut. Azularek sobra deko zen geuze. Zupe bai. Bueno, oinesteko... Zupe bai. Oinesteko zuen pentsa beharrik, bai, emetik eta barikure pentsa behar duzue zer botako duzuen zutera, Zutera, bale? Eta listo. Bale. Ba, nik esango zuet zer botako duen, bale? Ba, geuko egunez, ospatuten da, errefusiatuen egunen. Badakizu zer dan hori? Hori da, badak munduen persona asko, eta tartean ume asko, ba, euren herrialdean gerria dagoelako, edo gozia dagoelako, euren herritik beste herri batzutera joan bia dizenak. Badakizue, mileka egoten direz. Eta horreri, batzuk ipinten ziez mugak. Ba, mugak batzuk ipinten dituez arrizkoak, baina beste batzuk ipinten dituez soldaduek ez itxiteko pasetaz. Eta nik ja erabaki dutena da, barikoen botako zezela zurtera mugak. Hartuko dut mapa bat, marke bingot mapa horretan zeintzu direzen mugak munduen zehar libre ibilten itxiten ez tozkozenak, eta horrek botako zezutena. Eta nik badakit nokingo dauen antzeko zeuzen. Anbotoko Mari. Anbotoko Mari badakizu edala munduen dagoenik eta indartzuena, baina ez indarra hemen dekolako, Indarra hemen dekolako da mundukorik indartzuena Anbotoko Mari, Buru erabiltzen debelako. Bale? Eta da gainera mazko. Orduen, barikuen, etorten zarienean ona, badakizu hemenatzean ingo dala, San Juan zuen. Eta gero jantzan ingu. Zuen inguruen. Badakizu... Beti. Bota behar dozu ezela, mine, aserrea, geixotasune, egonezine, horrek sortuten dutzu esan sentimentuek eta pentsamentuek, horretanak bota behar dozu ezela zurtera. Eta gero izingo zariek, zoriontzu eta esango zu, jantzan iteko gogoa egot, eta jantzan hasiko zariek. Bale? Zela botako zuen esan? Hartu. Ra, zutera, bota. Esan. Azerre guzti hartu. Eta bota. Hori bebeste aukera bota. Bale? Emetik barikure ingo zuen laguntzak zerrenda bat? Neska mutilek, emetik barikure ingo duzue zerrenda bat etxean eta aitegaz eta amagaz edo etxekoak hasi idatziko duzue zek emoten duzuen mine, aserrea, geixotasun eta horretanak, sentimentuak eta pentsamentuak. Egin zerrenda bat, papelean inzeinki eta bota. Bale? Eta idatzi ondo, bale? Hori da. Bakoitzak topeko zuen moduen. Bale? Eta... hau ikuinen...